Abia festa sasoia ja eta uda sasoia eta apurrete pasata dau, eta gure dutxu komenta gauza bitxi bat, zuk badakizue txinatarrak direla udan gehien bidaiatzen duten gizakumeak. Zuek ibilizarien lekuetan txinatarrak eta ikusi dituzu asko? Bai. Ondarri bindaulan? Arantzasuna txinatarra asko bilten dira? Ez, oraindik bakar batzuk, bueno, batez ere txinatar hemengo sendietan hartuta daudenak, hoiek bai ikusten ditugu txinar arpegi, baina neska txikiak dira normalean. Bai. Claro, eske guk esaten dugu txinatarra. Ondarribi aldean ibiltzen dira japonez asko. Ezaguna da Japonen. Zuk desberdintzen dituzu, eta zuk txinan bizitakoa zara, eta zuk bai desberdintzen dituzu, eta... Beraiek errazago desberdintzen dituzte, bai. Nei, saiatuko nintzateke, baina ez da erraza. Ez da erraza, bitu. Guretzako ez da erraza, baina txinuentzako eta asiatikontzako ez da erraza gu diferentzia ez bai. Gu bedanak ara bardinak eurentzat, ez da? Bueno, bain jokotxu bat ingo dugu, gure etxeko parte hartu dezaten, jarriko ditugu orain argazki batzuk, eta desberdindu behar dugu gukia txinarrak edo japoniarrak diren. A ber, asmatzen dugun. Ia aurrera argazkiak. Ia, dau, a ber, hau zelan asmatuko dugu begiak itxita daukaz da, a ber. Hoi tronoan dago. A ber, zu txino jakingo dozu, hor zer jartzen dago, a ber. Hor jartzen dugu Mr. Wong. Mr. Wong jartzen dau. Orduen hau argi dau, hau txinatarra izango da, ezta? Txino izango da. Pompagatik eta inguruan dauzkan gauza guziengatik egin bat, Bai, horre lorak txinakoa dira. Lorak eta tronoa eta horre goti asko gustatzen zaio. Atzeko baba hundi horiek eta... Atzeko lorak eta... Bai, asmatu dozu, Txalo bat, txinatarra zan. Beste urrengo argazkiak ezagik presteukiko dugu, ia beste urrengo argazki bat, ia argikustean abitu honek. Honek ja famatuagoa direta. Juanito Calvicies eta Paco Pelucas. Paco Pelucas dira. Nondik ezagutzen dituzua? Ia, humor amarillo. Humor amarillo. Faltada Pinky Winky eta Chino Kudeioa. Hori non ikusten zen duzuk, Euskal Herrian edo bertan? En directo? Hemen ikusten, no? Hemen ikusten. Bai, txikikono gaztetan. Bello, zuk humor amarillorik, are proba txinuenak. Ez dut ibili, ez dut. Oain ite oain hori ja serie hori amaitu zen, edo programa hori amaitu zen, eta baina hasi dire Tailandian egiten. Programa bera, pertsonai berekin, eta... Nik uste dut Euskal Herrian enbarko genuela olako zerbait. Hori, hamburguesak izan beharran taluak, taluen gainean, korrika... Txeixotan kolgau, hori da. Ia, badaukagu beste argazkitzu bat, eta ia, orain honetan ia, asmatzen dugun. Han bestea, a ber. Oren dainekoa. Hau nongoa da? Oren dainekoa. Oren dainekoa. Oren dainonik ezagutzen biote. Hori ekipoan atetzen zen. Ekipoakoa? Beti jasotzen zituen hostiak horrek. Hosti guztiz emerantzat, ez da? Mentza gimnaziora duten da. Larogei garren hamarkadako akzio pelikula txarrak, beti zegoen hori eta beti hiltzen zen lehenengoa. Osa, beti berak jasotzen dauze... Bai. Hostia, parkatu peio guztize. Bai. Bueno. Oso famatu da, Oso famatu da, izena badakigu berana? Izena ez du gogoratzen. Baina pelikula pila, patata tortilla ikusi ditut honena. Bueno, bagoaz hemen azkenengo argazki ikustera, ber. Judas, asmatzen da bila. Bueno, hau, a ber, Real Saleo sarionok hau ezetuko dozu ez da, baitena. Zelan da? Litxunzo. Ez que ni pelota zalea naiz. Hau ez txinua, ez japonesa ez, hau koreanu ez da. Koreano da? Ah, bale. Da beno intxisterrez bat ingot orduen, a ber. Rubio de bote, bigote. Bigote, morenote, Aha. Bapotarri geratu naz. Ez que behitu, rubio da gero, bigoti, plaka baino baltza dako. Hau bitxe koreanua da. Hau errezuki dugu, hau ezagun izen data gainera, Bueno, ez pentsa, Gutxi ondu zan. Bitu, ez da ezen gaina Gutxi ondu zan, honek. Gutxi ondu zan, baina, bueno, ezagun izen da. Bueno, gaur da iraiak 29, eta, San Miguel iriburuzein dugu berba, orain esan iraiak, hori da hori esan behar neuena. Iraia dala bilduman hilabetea, kolezioak eta egiteko hilabetea, ez da hori kurtso hasten da, eta danok hasten gara kolezioak eta egiten. Zuek inoiz indozue koleziorik edolan? A ber, bestakit, batzuk egiten dute titarena, beste batzuk eskalestrena, Playmobilena. Ia, zuek inoiz indozuelako koleziorik? Ni kolezionatzen gauza bakarra azken aldin multa dien. Multada? Multak die. Multak, Multak, bai, holako kolezio erra daukez, baina. Bestela ez, ez dauke pazientzik, ez dauke tola voluntadeik. Sindrome Diogenes hori beti gauza biltzeko nik goratzen dut. Unibertsitate garaian ibiltzen itzala saborretan gauza ekartzen, arte errak ikasi nituen. Bardun saborrak hartzen artelan akiteko eta
Eta beti dani nire lanarekin erlazioak dituen gauzak beti kolekzionatu egin ditut. Komikiak, pelikulak, adibidez badut nire ordenagailuan igual 60.000 edo 50.000 irudi pilatuak. Eta irudi horiekin lan egiten dut, eta egunero juten ez gauza pilatzen. Espertu ez ara hitzen, Judas? Ez, eta nire eromena dire hauek. Dire panpina hauek, hauek dire japonesak, Bertan hasi zinen, kolezio hori egiten? Bueno, pilatzen ditun beti panpinak eta, baina hauek dire Japonen erositakoak, eta hauek dire Godzilla, Gamera. Eta zenbat dituzu olakoak? Ez da, izango ditut 40 edo, oraindik etxea ez dut, orduan etxe bat daukadanean, orduan... Haulen argazki horretan agertu dan hori ekipoako esan dozune hostiak hartzen da, zen morroien antzadako? Hau da nire alter ego, hau da ni diseinatutako toi bat. Eta hauek dira nire atxonan omenez jarri nizkion bere kaltzontzioak. Zenbat dituzu olako zenbat? Honolakoak 1000 egin ditun. Egin zenitun 1000? Danon dauz horrez hartzen da? Eta oraindik dauzkat, saldu ditut 300 inguru, eta oraindik baditut, eta hau da, bari, Eta nu saltzen juzu gehiago, hemen inguru ez? Hemen saltzen dira. Interneten bidez edo? Edo lagunei zuzenean? Eta hau da. Abeitu? Pixka kolekzionatzen ditut olako gauzak, eta, bueno, nik etxian alabakin eta egoten gara jolasten da. Eta honek, begira, Bueno, beldurtzen estan bitartean alaba ondo goaz. Peio, zuk ere uste dut kolezio bat egiten dozule, ez da? Bueno, nik fraileen artean izan da alako oroimen kontu bat biltzen eta ibili diranak. Nik asko estimatu nuena da, gure fraile batek egin zuena, Arantzazuko landare guztien ostoak, horriak bildu, eta ondo jarri kuadernotxoetan, eta gura... Lehortuta gero, horri aldeeta sartun da? Bai, gure zan oso politia. Hau zena esan, hau besteatan jarrita dena ondo, Olakoak bai gainerakoan, hombre, lanean tokatu zait, kolezio handia egitea diskoekin. Diskoekin bai, aurrena disko beltzekin. Olako zenbat disko dituzu? Hola ezin da eukiz, kripta guzie beharko nuke hauek ordetzeko. 5.000 bat badauzkat. 5.000 arte? Eta orduan egiten dudana da... Bai hori entzuten gauzen asturia da? Hementxe gorde. Kanto gregorianoa da? Ez, bueno, hau ez da gregorianoa, baina gregorianoa ere bai, eta... Eta 5.000 arte, noiz hasi zinean egiten? Gero, kolezio handia daukat, Euskadi Irratian egindako programakin. Ze lehenengo orrialdearen fotokopia atera dut, eta ez nintzen akordatzen no izan, baina urriak 10, datorren astean, izango da urriak 10, 1983an hasi nintzen, beraz, ja badira 31 urte, hontan ibili naizela, eta programa guztiak, kopia nola bidali behar nuen Euskadi Irratira, gorden ituen, eta beste fraile batek, bibliotekan eta gauzak eukitze ditulako, denak pilatu, eta 25 zea dauzkat, kuaderno handi, eta azkenekuak dio, abenduak 31 2004aren azkena, oraintxe 20 urte. Eta zenbakia programarena 6.086. Jesus! Claro, gero normal, zuk ez teko zaztiri benidorrera zuteko, hainbeste. Ez, gero gainera, Lane arantzasun beti dekozuta. ohituta gaude lan batean segidan, eta hau bestea egin, eta hau hartutakoan ere olatxe egin, zu. Bitu. 6.086 programa egin itxuen da. Hau da nire kolezioa. Geupe 6.000 eta dakizen bat programengo dituko hemen zuek horretako. Segidan, Hor zaudete zuek ez da, tegu hemen gauzen bitartean, espero zuek horregotea,